أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن Takita taka timi taka takita takita taka timi taka tam. Abdu naiz, Abdu Abdelati naiz, Egiptiko naiz berez, eta etorri naiz amintza Euskal Herriak 2002ku, kuadri eta laguna bai euskalduna diz. Orduan gaur nahi roten sorpresa txiki bat berantzako. Bertako Egiptoko rezeta batzuk etxeko. Ia, Abdu, akordatzen zazelan ikasten duen euskeri? Bai ama, zelako aztuko nazela. Bai? Gaur alegin dukeko da. Bestela, kokota daukega. Andra kokota gendukotze. Dakago, kuriosidadiak beti. Ez gazta bera kozinan eta ez gazta sekule gerta. Calla, porque Cristo nervioso nada, ella se la me gusta que su héroe es. Ondarrutarra genagu. Tra! Herriko butaneroa? Bai, ez dutzen du, bueno, biztaz. Guste dut egunero, egunero ero. Zein da alako zen morotxu bat da. Urte askun da bilgaina beha mitxe. Euskaraz bebaki. Oindala, nakoraz, zenbat urte dizen, baina ez askun egun baten araitzek, mutil bat ezautu bala, eta beraz maite mindu zala eta hona etorreko zala. Eta egiz izan da ziren harritxen ginen. Egipto jo nintzen oporreta, lagun bateaz, eta barko baten nilonen genuen kursero bat, eta bertako kamareru zen. Lantxe zautu neban. Da, bueno, fletxa zure onzan da. Bera da maraja bat. Hemen esatetzau Egiptoko printzea. Hemengo gauza berdi, mendixa berdia, eta hau unik gauziri, por ejemplo, ez dago Egipton. Egipto da diferentira, mendixe uria dago. Eta hemenxe Euskal Herrixe dana berdi eta puli-pulitxa, asko guztan gazta. Herrixe bakutxak dakar beran nuzkide diferenti. Dena daga delako bizkate nazta batzuk. Ez da jun euskaltegire, hori ziur, nuko esaten zut, ez da jun. Ez, kalin, tabernan, biharrin, eta hortxe, bai, ez da alfabetatute. Hau duk euskeraz ondarrutar, ez euskeraz. Ondarrutar aparte, euskera batu ez da ulertzen. Euskal Telebista ipinite ez da ulertzen. Eta gero, besteik ez baneuki, ikasin berri xan dago eta guztua gainea. Eta hasierako enfok izan berak erderaz ikasti. Lehenko handrik esatetzen, bizkat erderia horitzeko. Da berak ikusi hemen erderiaz ez zeukanela zerenik. Hoxe. Eta ondarrun, batez be ondarrun. Guk ez da gehiago erderaz. Torri eta ja hurrengo astako izan bierrin barran. Eta ja lehenengo momentutik jentia izotzen, berai euskera zeitzeko, nahitxe ulertu ez. Nik euskaraz beti baina hasieratik. Ezke ingles etxe banin be euskaraz etxen etzanik, beti. Horretan, beti. Maju, da euskaraz zelako ondaki. Ondo ez? Ondo, Ederto. Baina beste pertsona guapo horik ezan Ibaño Herrixan argazki atateko. Adu!
aia gabelare. Jo. Egon nago, Bai. Yep. Hola, majo. Oigo, oio. Eguneko zagarra dau. Hori aperitibo. Ia ba. Bitiko muruko rau, amisalangot. 14. Bai. Ez da gatkan bisek, Totzarrore. Hemen 2, 4, 20, 50, eta besta 50 kanbixoko bai. Hartu zu zeuri? Bai, euro bat ez? Bale, bai. Hala ba. Bale ba, bueno, hala ba, arrango arte. Aiba, guri honek ahaztu baik. Ba, biharra gogorrara da bizkat. Baina ni halako hau biharra asko guztan gazta, porque saltzi bara eta ez dakazu jefe ganien eta jenti berba bizkat etxi eta gero igual lanzin ben bronka bat andra batzuk niri botaten eta hau asko guztan gazta bizkat pentsin dau jaunin niri bizkat salsa bizkat eta ni bizkat salzerona ikisa zen. Ni 2. solairuan bizi naiz eta lepuan hartuta egoten du, Bai, ondo. Bai, benetan, mutile oso atsegina da eta prestatzeko lanerako beti prestu, guztien dut bai. Andrakin ondo konpontzen da, zeda persona nahiko amablea, da litxarratxeru be bai, Andrari hori gustatezak, da doko ofizizu be benetako, Andrakin da gustore hauteko, erretxarrakin da danakin, apur bete enredozu be bada bera. Saltzeru, horretxatxik gustatezako gentiari. Amixe igual gisa Egipton baino, ez? Amako midiz, etxen dabe kontrola, etxeko kontrola. Amixe gisa, ez? Amixe bizkat gogorra diz. Neskatan abile da, beti zen da. Beti ez lagunek sortzeon bile lagunduk ez horzier, da gero gaina beti Andraskuk eta hori dana, ondo eruten da eurekin, ondo konpontzen da. Andrak pozitagaz behintzat, butanu eruneran karameluke motetzez, eta etorrite, jarrite, etxinde. Bueno, hor goiko kalandixan, barrurez hartu Andrak eta jarrite. Berak dauken gorputze darraz, eta daimutik zabalaz, eta butaneru izen da bazue, badakizu ez zelako lehendak dago izan butaneruekin. Eta hoxe, ondarrun, bizkate marinelan hartin, itxosun denbora asko eta butanerue baltza eta bizkate gizonak tenso dendi. Fabrika june arratzalde gotu hor nute, Andrik zen gora ben, butaneru etortan denin. Hau du, sartu gozinan, sartu zer, butanu edo... Horre dendi txisti behetzen dugu. Da butanero txiste famoso ba. Gizionezko amengo ondarrun joten da arrantzan, ez? Arraniak arteko eta. Eta bilura dauke dakarrea butanero atxik. Birak joten da atxasun, eta ia nuri zami moreno hori balza etorten mara. Zelan izan gure butanerun zamiro, alako gauza batzuk izaten dabe. Aiba, laugarrena da. Ia, enior bara erozta, porque normalmente hor enior ez da beti. Bai. Bueno, eibe, 15 eta zeu ekarte harren, kitxu. Hala ba, eskerrik ezko. Hala, gerarte, ondo zigi. Bai. Bai. Listo. Nahua pelea. Samar buture. Hala. Listo. Suerteagat gaur Andri bronka bota baik. Beste lan alako kauzak ez da bazaten egonero. Untxaia, ordukuri armuzen birot, eta 10 minutu armuzen birdot, eta harinia janen birdot, porque amengo turtigi kristona da. Epa, zer? Egunon? Egunon, Abdu. Zer dala? Zer, matxi. Ondo? Zer nahi betiko? Bai, kafezna bat mesedez, kafe gitxia, epela, eta
tortilla pintxo bat. Oso ondo, bale. Orduan gaur egun berezizia dakazu? Ba, hoxe, hoxe jonen bena, tio, hoxe, biarra maitzu, eta haringen jonen bena plaza barduran, konbrak egin, eta gero, ja, launekin gaur bitarot, bertako rezeta bat de jateko, eta ia ondo horteten mazta, bizkateako jonatana. Zula zai hartu danak ondo urten gotzute. Bai, ia. Bueno, azier, hala, Manu, hemen da, hala. Gero arte. Bai. Torena, onxe Euskal Herrixe eta ikasirut azkedaz. Eta onxa, tio, falta hasta, Euskal Herriko danzan ikasin berdot, tio. Azke ikasin berdot. Derrogor gorkea asko bostan gazta hon, markadure jugazen. Kumbraketxea. Guatu zarrobez, bintzen eta bintzen. Garbanzo boto bat nahi dut, mesedez. Lentsin. Vale. Zean gutzut gero, zela norten dau. Vale, ederto. Hala ba, gero arte. Bera iztotze deitzen Abdu, Egipton, Baset deitzete familixako. Baset. Abdel Baset, da berez beran izena. Epa. Egunon. Egunon. Zer dala? Gaiz, ba. Zelan guz? Saldu nahi zen. Burua? Latxuga batzuk bai? Zen bat ba? Ba, guzti orduan bate, bitxe eta mar. Bitxe eta mar. Ez da alako karu, Egiptun be alako markadillo bara, baina bizkat desbardinia diz. Ba, ez da alako tapata, baina kalini uten diz, ba, gente bai, holan zen bi artien. Eta gente ba ardizan joten da, baina kala bat oso luzu da. Luzi da, baina alako barduri amengo por ejemplo, ez da Egipton latxugi alako bara, baina bertako latxugi bara besta bat. Amintxa ez da, bai, karo. Eta fresko dana jaunero jatenga. Bai, oso. Hemen hori galtzen da bilemen. Bai, bizkat bai, Elgisa esan bai, ez. 55. Bueno, zu. Hala, rango arte. Bai, gero arte. Hala. Epa. Kaixo, egunon. Kaixo, Zer moduz? Zer dara? Ondo. Konprak eta itzen orduen? Bai. Unxen jote konprak hor. Erosketak orduen. Eta unxen falta hasta oiazko oso bat, mesedez. Mailabiko oiazkoe aierbena oso ona. Bai? Bai. Vale. Oso ona. Fama ona, kaso hor oiazko edera kutxeko. Bai, ona, bertakoek ekutzen dugu. Amenguek, bertakoek. Entzutagat deborta bat ditxuzu ala lehen. Ondala 45 bat urte orduen, bai. Ta zer da ba? Ia kontaliri ez da inik. Hau, bozeuen. Bai? Erditsi bi ingotola, ala iruzati nahi duzu itxi. Ba, erditxik bi igual. Holan erditsi bi. Bai, holan 10 bat urzati urteteko moduen. Bai, hauxe. Aderki. Boxeo ordun. Bai, bozeo hona lehena urteinen denporan ordun ibiltzik ginen. Ordun, soldautzan da pixkate praktikamen gendun da, zorotasunek, gaztetako zorotasuna. Zeran ondo da orduen? Bai, ondora, Valencia. Ia ondo urteten da ben, Ondoia urteten da ben, a ber. Horten, ondo urteten marau plata bat dekarek utzut. Urrengo esango konto gehiago. Hala ba, bueno, eskerrik asko. Aur majo, urrengo arte. Bai. Data gauzak elegante, Da portu behata, ia lotzatzen dizen. Da, aminxa da, kali parta zarrin aminxa dau. Eta hau da, ondarroko elixia dau. Eta aminxa da, guazian tukiria. Txin gaurri. Ezan ondarru ederrena, Hombre, ondarrena da. Ederrena ondarru, Igisa da. Bentaja handixaz, Hombre. Aitzol, bai, grente. Bai. Etxazun hor da, ondarrun. Hola, Kari! Hoi ba! Zelan? Hemen da. Hori lobi da, irati? Hombre, bai, jenti maitxe dau eta bai, berara olako sematxakorra erabatea, bai, simpatiku eta bai, firin-fari gustaten gakona. Oso berandu nabe.
listo, azkanin aianaz. Ama zuratutakat. Barkatu oso oran detorena, gaur euskal dantza bakizu gaurrixe. Euskal dantza, bai, Eta bota mugi jotaraz jinta da, aspaldi, eta liena asko. Bostak aspaldi gotaraz. Bai, barkatu. Gaur gaina nuri ama, bigarrenako ama, amingo ama, euskalduna, iturroko rau nuri laguntzea. Marea jasuz da oso importante da notzako. Aparta nuri ama da lako eta oso kariniosa da lako. Takita taka timi taka takita takita taka timi taka tam. On musa etxanu, bertako ensalada bat, jateko bertako bat. Orduan, hau garbantzuk, eta gero kutsara bat tajina, bi, gainien, eta gero zilindroak, eta gero biber hautzek, ez da izelan da azkeda batu niro, baina ondarrun ulantzen ezaten dabe, biber hautzak. Ulantzen, eta gainien ebeni, ondo, ingerraz, gaur espazia asko binirot jateko ama, eta honek jaun guriz, jaun guztin komunin. Gaba guztin komunin, gabe guriz. Amara nasi arrebagaz. Amara nasi arrebagaz. Eta sei arrebak, eta ama zazpi. Orduan neuke errei dela kasa. Emakumik etxi gauza guzti. Dana etxi emakumik. Gizonak ez da guztietzen. Alpertxure. Hombre, gero pintzen darin babaki. Baina, bai, alpertxure. Ez ez da bera kozinan eta ez gazta sekule gerta. Mandar, Gloria, gizonak. Ez, ama, hau nahi ara egon da nogaz, eta ikusi dago dana bertan, eta Andresko azkanin amin xero hortxe, berak mandaten da azkanin, Andresko, hombre. Osea, hanbe, Andrak aintzen da bela bentzat. Gizonaiak ora etxea da, mala, kriston zaataka azikora, eta bueno, Andri isilukora, da pixkatin egon gora, ez dutza jamonik egongo. Baina isilun gora, ez dut erantzungo. Urroko unen, batuk hori Andri, Aizti, Isiko, Ama, Lenguzini, jungo hori gizonana, datzain Andra nahi da benan gora. Zupen, ez proba? Takita taka timi taka takita takita taka timi taka tam. Bato, ma, kriston, intxura derrak, hau uiazko. Ja, zenbiako. Zuk ez da zenbiakon? Zuk kibuela... Txikitxu? Bai, txikitxu. Hola, ondora, hau du, a ber. Bai. Damorun? Bai. No, eta berdut. Hor. Horraxe? Bai. Eta gero zena horixe, Banek uri ero gexa? Besta bat, igual. Ba, hauxe, da, bertako horrezetan da, aztin behin niro bibedar etxen dabe, eta nutzako ez horrezara holantzen etxeko. Orduan da, ba, uiazko, kozizuna dana, uiazko, kibuli, bebar berdia, bebar gurrixe. Baina egun zela motako zu gainitzen. Eskuaz, bertako holantzen etxen dabe, eta zuk, eskuaz ama. Hanik inbio gaina? Karo. Eta tomati bai?